Gaurko egunean, 1984ko martxoaren 22an Espainiako poliziak Pasai Donibaren komando autonomo antikapitalistako 4 kide hil zituen. Pedro Mari Isart, Dionisio Aizpuru, Rafael Delas eta Jose Maria Izura. Hilketaren 39. urteurrena ospatzen da gaur eta honekin batera hainbat ekitaldi egingo dituzte. Martxoaren 28an, identifikazio proba egingo dute Donostiako instrukzioko 2. epaitegian eta sarraskian parte hartu zuen poliziren bat identifikatzen saiatuko da Joseba Merino, Segadatik bizirik irten zen militante bakarra. Bestalde, orain dela gutxi auziari buruzko txosten baten berri izan dute hildakoen senitartekoek. Eta honen arabera ez zen egon ikerketa judizial eraginkorrik. Txostena 2020ko martxokoa da, eta Euskal Herriko Unibertsitateko UNESCO giza eskubideen eta botere publikoen katedrak egin zuen. Biktimen senideek orain dela gutxi izan dute horren berri eta horrek harritu ditu gehien. Orain arte horretaz ezer jakin ez izanak. Are gehiago kontuan hartuta txostenaren gomendiotako bat dela ikerketa ezagutaraztea. Kaixo, eguerdion. 39 urte betetzen dira Pasaian poliziak Dionisio Aizpuru, Jose Mari Izura, Rafael Delas eta Pedro Mari Isart hil zituela. Urteurrena ospatzeko, justizia, egia eta errekonozimendua askatzeko zenbait ekitaldi egingo dituzte. Gainera, hauek gehigarri berezi bat izango dute. Ustez, erasoan parte hartu zuten poliziren bat identifikatzeko saioa egingo dute martxoaren 28an. Ikerketa hasieratik zulatua egondala eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren implikazio bat. Eta Emmanuel Macronek Frantziako presidenteak zentsura mozioa gainditu ostean, haren gobernuak eta pentsioen erreformak aurrera jarraituko dute. Erretreta adina 62 urtetik 64 urtera giberatuko da, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Istiluak egon dira berriz ere bart gauean Parisen, eta Frantziako hainbat hiritan. Su eman diete edukiontziei eta gutxienez 56 atxilotu egon dira. Biharko mobilizazioak iragarri dituzte Frantziako herrialde osoan. Eta kaleratera dira 100 pertsona Bilbon arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako nazioarteko egunean politika publiko arrazisten aurka egiteko. Nafarroako SOS arrazakeria elkarteak justu atzo ateratako txostenarekin batera, erakundeen arrazakeria egiturazkoa dela salatu nahi izan dute. Azken orduko albistea dugu orain. De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatuko dute espetxeratzea saiesteko. Arabako probintzia auzitegiak epaia irmotzat jotzen duten
jotzen duen autoa kaleratu zuen, beraz zigortuek 10 eguneko epea zuten espetxera sartzeko. Hala ere, De Miguel eta Telleria EAJko burukide hoiek indultu partziala eskatu dute. Gainera, Telleriaren abokatuak eskatu du zigorra bertan bera uztea gaixotasunagatik. De Miguel auziko zigortuetako bik indultu partziala eskatu dute espetxeratzea saihesteko asmoz. Alfredo de Miguelen abokatu berriak legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu du. Indultua aurrera eramaten bada, egotzi zizkioten beste delitu guztietan 2 urte baino gutxiagoko zigorrak ezarri zizkioten, beraz ez luke kartzelara joan beharko. Telleriaren abokatuak berriz auzibideak 14 urte iraun duela argudiatuta indultua eskatu du. Hala ere, bi kasuetan eskaerak egiteak ez du esan nahi espetxera sartzeko prozesua geldiarazten dela. Gauzak horrela espetxeratzeko 10 eguneko epeak bere horretan jarraitzen du. Gainera, kartzela saihesteko beste aukera zegoen, osasun arazoak dituztela argudiatzea. Telleriaren abokatuak beste eskaera egin du hori argudiatuta. Eta albiste agentzien arabera litekeena da Koldo Otzandianok berdin egitea eta gaixotasun argudiatzea espetxera ezartzeko. Eta hezkuntza euskaldun baten alde mobilizatuko dira ikasleak bihar bertan martxoaren 23an. Hezkuntza euskaraz izan behar da lelopean egingo dituzte mobilizazioak Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Hezkuntza prozesua 100%ean euskaraz egiteko eskubidea bermatzeko neurriak aldarrikatzeko. Manifestazioak goizeko 12etan hasiko dira 4 hiriburuetan. Bestetik, martxoaren 23ko greba bertan bera utzi du Nafarroako intersindikalak osasun bidean. Honekin akordioa lortu ostean, LABek eta UGTek osasun sailaren proposamena onartu dute, baina SAEK, ELAK eta Komisiones Obrerasek ez dute nahikoa ikusten. Martxoaren 23ko greba bertan bera geratu da LAB eta UGT sindikatuek sailarekin akordioa lortu ondoren. Sindikatu horiek gehiengoa dute intersindikalean, eta ohar baten bidez adierazi dutenez negoziazioaldi luze baten ondoren akordio bat lortu dute. Osasunbideko langile guztientzat antolaketa eta ekonomia hobekuntzak islatzeko eta sindikatuen artean eskatzen diren aldarrikapenen zati bat bideratzea lortzeko. Sindikatu biek uste dute dagoeneko grebak ez duela zentzurik. Foru gobernuak bere bimarra gorriak onartu ondoren. Bata medikuen esklusibotasunari eustea eta bertzea ibilbide profesionala osasunbideko langile guztiei zabaltzeko konpromezua hartzea. Sanitarioei zein ez sanitarioei. El documento firmado no mejora en absoluto ninguna condición laboral de la plantilla de Osasunbidea. Es una declaración de intenciones. Es un documento vacío, sin concreción, ni partida presupuestaria, ni compromiso por parte de las entidades, como es el Departamento de Salud y los sindicatos que han firmado LAB y UGT. 3 sindikatuek oso larritzat jo dute LABek greba bertan bera uzteko hartutako erabakiarekin. Elkarretaratzea deitu dute martxoaren 23rako goizeko 10etan, legebiltzarraren aurrean eta apirilaren 4rako osasunbidean greba deialdia iragarri dute.
Bestalde, ekologistak martxan taldeak kutsaduraren aurkako neurriak hartzeko eskatu die udalei. Airearen kalitatea hobetzeari buruzko 34/2023 errege dekretuaren arabera, plan horiek 100.000 biztanletik gorako autonomia erkidegoek eta udalek egin behar dituzte baldin eta substantzia kutsatzaile nagusientzat ezarritako alerta atalase berrietakoaren bat gainditzeko arriskua badago. Udane Ardeo. Ekologistak martxan taldeak eskaera bat erregistratu du 100.000 biztanletik gorako Euskal Autonomia Erkidegoko udaletan epe laburrera kutsadura atmosferikoaren aurrean jarduteko planak betetzeko eskatu. Izan ere, elkarteak adierazi du airearen kutsadurak urtean 10.000 bat heriotza eragiten dituela, errepidean izaten direnak halakosei dira horiek eta taldeak azaldu duenez neurri horiek autoen erabilera mugatzera bideratu beharko lirateke eta herritarrak garraio publikoa edota motorri gabeko garraioa bultzatzera bideratu. Ostera, klima aldaketari buruzko gobernuarteko taldeak aste honetan aurkeztu du IPCC 6. txostena. Eta bertan laburtu ditu zientziak klima krisiari buruz ondu duen jakintzaren gako nagusiak baita munduko agintarientzako gomendio sorta bat ere. Berotze globalaren kontrako politika eraginkorrak ezar ditzaten. Txostenak argi dio neurri sakonak eta berehalakoak behar direla klima krisiaren ondoriorik larrienak saihesteko. Udane. 2015ko Parisko hitzarmenean zehaztutako helburuak betetzeko oinarri zientifikoa jasotzen ditu IPCCren 6. txosten honek, klima txosten honek, eta helburu nagusia lurraren berotzea 1,5 gradura mugatzea, handik gora klima aldaketaren kalteak esponentzialki handituko lirateke eta hori hala, ikerlariek ohartarazi dute helburu hori betetzeko ezinbestekoa izango dela berotegi gasen isuria erdira murritza 2030 urta baino lehen eta karbonoan neutro bilakatza 2050 aldera. Beraz, orain arte hartutako konpromisoak baino neurri zorrotzagoak beharko dira helburu horietara iristeko. Entzun dezagun jarraian Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusia. Dear friends, humanity is on thin ice and that ice is melting fast. As today's report of the Intergovernmental Panel on Climate Change, IPCC, details, humans are responsible for virtually all global heating over the last 200 years. The rate of temperature rise in the last half-century is the highest in 2,000 years. Concentrations of carbon dioxide are at their highest in at least 2 million years. The climate time bomb is ticking. Eta abian da Frantziako turra hasteko atzera kontaketa. 100 egun besterik ez dira falta Bilbotik aterako den lasterketarako. Oihartzun handiko ekitaldia da eta lasterketak izan ditzakeen albo ondorioek kezka sortu dute. Hala Bilboko EH Bilduk mozio bat erregistratu du. Eta hainbat eskari bildu ditu tartean etxe bizitzen alokairuen espekulazioa saihesteko eta lan baldintzak bermatzeko. Frantziako turrasteko atzera kontaketa abian da. 100 egun besterik ez dira falta Bilbotik aterako den lasterketarako. Txirrindularitzaren goi lasterketa Bilbon hasiko da eta lehenengo 3 etapak Euskal Herrian jokatuko dira. Ekitaldi handia oso Frantziako turra, mundu mailan ezaguna. Oihartzun handiko ekitaldia da, ekonomia sustatuko du eta milaka zale gerturatuko dira Bizkaiko hiriburura. Baina ekitaldi horrek izan ditzakeen albo ondorioek ere kezka sortu dute. Hala, Bilboko EH Bilduk mozio bat erregistratu du martxoko osoko bilkuran eztabaidatzeko. Hainbat eskari bildu ditu tartean, etxe bizitzen alokairuen espekulazioa saihesteko eta lan baldintzak bermatzeko. Mozio bat aurkezteko eta akordioetara ailegatzeko gainontzeko alderdiekin, izan ere, evento honek mugitzen duen ekonomia eskala handikoa da,
eta horregatik uste genuen, importantea zala mozioa. Etxe bizitza turistikoen prezioa igo da egun horitarako. Sekulako prezioak ordaindu beharko dira turraren bezperan Bilbon gaua pasatzeagatik. Koalizioak ohartarazi duenez, turra ospatu eta 8 hilabetera 2022ko azaroan 6.200 euroren truke alokatzen ziren aparkamenduak Alde Zaharrean. Eta urtengo otsailean, erreserbatarietan eskainitako pisu turistiko asko 4.000 eurotik gorakoak izan dira. Baten bat 8.000 euro baino gehiagora arte helduz. Zifra horiek guztiz neurrigabeak direla azalatu dute eta horri gehitu behar zaio arautu gabeko eta legez kanpoko etxe bizitza turistikoen iragarkien kopurua 49% hasi dela azken urteotan. Horregatik, prezioen igora indiskriminatua saiesteko eta etxe bizitza turistikoen legezkotasuna kontrolatzeko beharrezkoak diren mekanismoak ezartzeko eskatu die EH Bilduk Eusko Jaurlaritzari, Foru Aldundiari eta Bilboko Udalari. Baina kezkak ez dira horretara mugatzen. Lan eskubideak bermatzeko, jarrera sexistak saiesteko eta aprobetxatzeko turrak ematen duen aukera Euskal Herria nazio bat dela erakusteko ere dei egin du Alderdi Soberanistak. Edo nola ere, koalizioaren ustez horrelako ekitaldi bat ona da hiriarentzat, Euskal Herriko txirrindularientzat eta oroar kirolarentzat horrelako ekitaldi bat Bilbora etortzea. Berri ona dela hau, aukera paregabea dela, bai Bilbo eta bai gure herria mundu mailan kokadetzan jendeak. Hala ere, ekitaldiak arlo guztietan onurak sortzea nahi du. Apartamentu turistikoak eta hotelak irekitzeko baimenak emateari utziko dio Donostiak martxoaren amaieratik aurrera. Udalbatzak neurria onartu bezain laster jarriko dute martxan eta urtebete inguru iraungo du. Hotel gutxiago eraikitzeko neurri berriak egongo dira, baina hainbat salbuespen ditu. Gainera, baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspensioa. Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Eta Legutioko udalak Urbinako txaboletan bizi diren pertsonen egoera aztertuko du. Antza denez, 51 pertsona bizi dira batzuk txaboletan eta beste batzuk etxe bizitza nagusian alokatutako logeletan. Udalak adierazi duenez, bertan dauden pertsonen egoera argituko dute erantzun bat emateko. Gainera, alarmak piztu ditu haurren egoerari dagokionez. 6 ume bizi dira txaboletan eta udalaren arabera inor ez dago eskolatuta. Udalak argitaratutako informazioaren arabera, 2020ko abenduan udal arkitekto teknikoek lehen txostena egin zuten. Etxolak eraikitzeagatik obra batzuk geldiaraztea ebatzita. Jarduketa klandestinotzat jo zuten eta jabeari eraikuntzak legeztatzeko eskatu zioten. 2021an berriz, bigarren txosten baten bidez baieztatu zuten jabeak ez zuela legeztatzeko eskaerarik egin, eta udalari eskatu zitzaion zehapen eta eraizte prozedura hasteko. 2022an udalak zenbait kexa jaso zituen, eta azkenean 2023ko martxoaren 7an gizarte langilea, jende asko erroldatuta zegoela egiaztatu ondoren, hezkuntza sailarekin harremanetan jarri zen, bertan bizi diren 6 adingabeak eskolatuta ote zeuden egiaztatzeko. Umeak ez ziren hezkuntzako zerrendetan agertzen. Gauzak horrela, aste honetan El Correo egunkariak Urbinako txabolen arazoa zabaldu du. Antza denez, 51 lagun bizi dira,
batzuk txaboletan eta beste batzuk etxe bizitza nagusian alokatutako logeletan. Gehienak epe jakin baterako baino ez daude bertan eta beste egoiliar batzuk iristean alde egiten dute. Legutioko udalak azaldu duenez arazoa hainbat urtez luzatu da eta konpontzeko euren esku dagoen guztia egiten ari da. Nik hasieratik nagoen udala dagoenetik eta nik hasi naiz mobitzen historia hau. Gu informazio guztia ematen du diputazioari eta Eusko Jaurlaritzari. Gainera udalak ziurtatu duenez egunkariak informazioa argitaratu baino lehen, martxoaren 17an, izapideak hasi zituen partzela horretan bizi ez diren pertsonak erroldatik kentzeko eta era berean azpimarratu du bertan bizi direnei irtenbidea bilatu behar zaiela. Arabako Foru Aldundiak berriz adierazi duenez erakunde guztiek elkarrekin lan egin behar dute arazo horri erantzuna emateko. Gaiz aldatuta, Udare Arbeo lankidearekin bat egingo dugu berriro. Ingurumen eta klima arloko azken albistei heltzeko. Aralar zaindu dezagun plataformak manifestaziora deitu du Lekunberrin Netgia enpresak Aralarko babes bereziko eremuan egin nahi duen gasbide proiektua salatzeko. Zertan datza proiektua Udane? Netgia enpresak Lekunberriko albisualda industrialda hornitzeko Aralar mendilerroan egin nahi duen ia 15 kilometro inguruko gasbidea kezka eragin du herritarrengan. Hain justu duela 2 urte, Arakilgo eta Larraungo udalek proiektu honen kontrako auzia jarri zuten, eta orain, beldur dira herritarrak ea berriro jarriko diren martxan makina horiek behin bide hori amaituta izan ere Nafarroako gobernuak eta epaileek oniritzea eman diote enpresari. Testuinguru honetan, bide bakarra mobilizaziora jotza ikusi dute eta hori ala larunbat honetan Lekunberrin manifestazioa egingo du Aralar zaindu dezagun plataformak deituta. Eta Gasteizko udalak tokiko merkataritzako eta ostalaritzako lehen mapa digitala aurkeztu du. Gasteizko 500 establezimendu baino gehiagoren inguruan informazioa eskaintzen duen mapa da, eta proiektua honen helburu nagusietariko bat, Gasteizko establezimenduak ezagutaraztea da. Next Generation Europako funtsekin finantziatu da, eta mapak 524 establezimendu ditu. Hala ere, zifra hori handitzea espero du udalak. Eta apiriaren batean Faith Fest musika jaialdia dator Bizkaiko Bekera. 2. edizioa du arte jaialdiak eta euskal musika talde eta artista ugari izango ditu oholtza gainean. Besteak beste, Zetak, Gozategi, Esne Beltza, Nogen, Kerobia eta Txiltxoko. Sarrerak jada salgai daude web orrialde ofizialean. Ez dut inoiz ukatuko zer den. State Fest
egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainean mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango dago. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzen baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan. Aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina terra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina, bai uste dut, jaialdi herriko bat dela, jaialdi bat non milaka pertsona egon berra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko ezatearen komplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Eta kiroletan ekitarrak kirol klubak desgaitasuna duten pertsonen eta haien familien bizikalitatea hobetzeko saskibaloi sozialeko proiektua garatu du. Kirol kudeaketaren bidez, haien bizi proiektuak hobetzea eta gizartean benetan barneratzea lortu nahi dute. Queremos que compita, visibilizarlo, sensibilizar a la sociedad, que los demás les conozcan y que se atrevan a jugar, romper esa barrera del autismo y que se les acerquen. Eta hasi da Frantziako Touraren 100 eguneko atzera kontaketa. Gaur bertan aktibatuko dute atzera kontaketa erlojua arratsaldeko 7etan Bilbon egingo den ekitaldian. Touraren zuzendari nagusiak Christian Prudhomek parte hartuko du eta honekin batera, ostiralera bitartean hainbat jarduera egingo dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan. Aurtengo Tourra Euskal Herritik abiatuko da eta lehen 3 etapak Bilbo, Gasteiz, Donostia, Zornotza eta Baiona izango dira. Gasteizek ere ospatuko du 100 egun falta direla Tourra hasteko. Bihar martxoak 23an Andra Maria Zuriaren plazan jaia antolatuko da. Mota askotako ekintzak egingo dira eta arratsalde osoan zehar speaker DJ bat izango da, hitzarmen ofiziala egingo da eta algara dantza taldeak emanaldia eskainiko du. Bukatzeko argi eta soinu ikuskizuna izango da. Udalaren webgunean eskuragarri dago ekitaldiaren agenda, informazio eta ordutegi guztiekin.
eta eguneko elkarrizketari helduko diogu orain. Gaurkoan Aitor Bengoetxea Udako Euskal Herriko Unibertsitateko zuzendariarekin izan gara. Iargia begiratzen, diamanteka benako diztira egiten, amestu genuen modura bizitzen, zure musuak faltan ditudan arren, nahi dudana egiten, nahi dudana lortu dut, iargiaren zemea deja vu, familia zaintzen armatiropun, harriak apurtzen ditugu jaba du, iargiari eskatuko diot. Gabonetan nire ondora bueltatzeko Gazak argitzen baina buruan dozkan mila korabillo Amari soltiodan guztiagatik zeru erosi berdio Gure kaletik oraindikan entzuten dira maika tiro Burbilek apurtzen gorakakoa zeta ematen dio unito Amabiterdiak pasata dila iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Aitor Bengoetxea Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria, ondo etorri gurera. Izan ere kargu hau hartu berri duzu, esan genezake alaxela, nola iritsi diozu erronka berri honi? Batez ere esango nuke ilusioz. Egia esan, ueun daramazkit 30 bat urte gora berekin momentu batzuetan pasiboago eta orain buru belarri berriro sartuta oso giro ona ikusi dut, jendea gogotsu eta hori ere kontagiatu didate nolabait ilusioz esango nuke gogotsu. Bai ez, baina orain gutxi hilabete eskas dela gutxi gora bera, egin zenuten ez, iazko urtearen balantzea, gainera hor 50. urte urna ere ospatu zenuten. Zer nolako, esperientzia da ez, talako egitasmoatek 50 urte betetza eta batez ere aurrera begira. Bai, guretzat izan da nolabaiteko erakusleio bat, 50. urte hurren hau, zenbaki borobila ez da, 1972an sortu ginen Ipar Euskal Herrian, eta izan da momentu polita atzera begira, aitorpena egiteko inbeste ekarpen egin duten hainbati, eta pixka bat erakusleioa ez da, egin ditugu hainbat ekitaldi, eta hainbat jende hurbildu zaigu, eta egia esan polita izan da. Eta irakaspenei helduta ez, 50 urte hauek zer utzi dute zure ustez azpimarratzekoa? Biziri dagoela ueko proiektua eta esango nuke jende askoren ekarpena, ez da? Gaur egun kalkulatzen dugu nolabait gure inguruan mugitzen dela 20.000 lagun inguruko komunitatea. Orduan irakaspena, biziri dagoelako Euskal Unibertsitatearen proiektua beti gondelako jendea horre bultzaka, ez da? Bai ez, baina Kepasasoaren lekukoa hartu duzu eta ez apurrat balantze hortaz. Hitz egiten esaten zuen ez, ibilbideaz harro dagoela, baina hala ere, badirela hainbat kontu ez, zein zuekin konforme ez den, nola ikusten duzu zuk hori edo bazara deskonforme hainbat konturekin? Bat egiten dute Kepak esaten zuenarekin, azkenean izango litzateke botila erdi betea eta erdi hutsa bezala. Egia esan uste dugu gauza txukunak egin ditugula, eta azken 50 urteotan euskara eta unibertsitatea elkartu direla nolabait, ez direla duela 50 urte ziren bezain arrotz, beraz uste dugu lan handia egin dugula bi elementu horiek elkartzen, baina oraindik ere badago zer egin, oraindik ere ezin da euskaraz ikasi Euskal Herri osoan zientzia arlo guztietan normaltasunez, eta oraindik ere hor jarraitzen dugu Euskal Unibertsitatea sortzeko ilusioa eta metxarekin, ez da? Gai horri gerosago helduko diogu, eta orain galdetzeko, 50 urteak beteta, aurrera begira zintzu dira erronka nagusiak? Igual epe motzera eta unibertsitate klasikoen egiturari jarraituz, ez da, alde batetik irakaskuntza arloan gure tresna da goi institutoa, goi mailako online institutoa, formalki UPV EHU-ren zentroa txikia dena, eta orduan erronka daukagu goi hori indarberritzea. Egia esan, ari gera alde batetik egiten ditugu beti bezala aurrez aurreko jardunaldiak, udan eta ikasturte osoan zehar ere, baina gaude aurrera begira eta 21. mendea nola ez digitalizazioa eta online irakaskuntzan, ez da? Zentzu horretan daukagu proiektu bat oso ilusionatuta gaudela eta da nolabait goi instituto honen barruan eta irakaskuntzara begira
nahi dugu sortu nolabaiteko etengabeko laborategi bat, ezagutzaren transferentziako laborategi bat edo, eta azken finean hitz gutxitan esan da zer nahi dugu lortu. Bueno, uste denok ikasi dugula batez ere pandemian online irakaskuntzak edo online komunikazioak, baditula bere alde onak eta bere alde txarrak, ezta? Irakaskuntzari dagokionez, online irakaskuntza ez da bakarrik baliabideak ondo funtzionatzea, audioa, bideoa eta bar, berebiziko garrantzia dauka pedagogiak irakaskuntzak kalitatezkoa izateko eta komunikazioa izateko bi aldeetakoa, ezta? Eta hor nahi dugu jarri indarra bereziki pedagogian eta nolabait nahi dugu etengabe hobetu gure online irakaskuntza sisteman eta nolabaiteko sistema pedagogiko propio bat lantzen ari gera eta gure asmoa da etengabe hori hobetzen joatea, bai gure irakaskuntzan sartzeko eta baita ere eskaintzeko zerbitzu hori irakaskuntza euskeraz eta online eman duen edon hori, ezta? Gero, oso labur, hori irakaskuntzari buruz, gero oso labur difusioaren alboan, hor ditugu gure liburuak, dagoeneko 500 inguru ditugu, urtero 10 inguru liburu argitaratzen ditugu, orduan difusioan liburuak, gure 3 aldizkaria, Gustaro giza eta gizarte zientzietan, osagaiz osasun arloan eta baita ere kondaira historia arloan, eta gero ikerketa arloan ere baditugu gure erronkak gero agian komentatuko ditugunan, ezta? Bai, hori da, ez? Eta orain digitalizazioa bera aipatu duzula, ez? Azkenan bada erronka bat sektore guztietan eta lor guztietatik etengabeko moldaketa bat ere ez suposatzen duena, eta bide horretan UEU nolako edo nola moldatu da, ez? Garai berri honi. Bai, bere biziko garrantzia ematen diogu, horretan seguro ez gerala originalak, denok gaude horretan, ezta? Baina momentu honetan ematen ari gara irakaskuntza master bat, gero titulazioa EHU-rena da, eta orduan hor ari gera implementatzen, lehen aipatzen duen nolabaiteko sistema pedagogiko propioa, eta esan bezala garrantzi berezia ematen diogu horri, ezta? Pentsatzen dugu UEUk aurrez aurreko irakaskuntzan beti eukidula indargune bat komunikazioan eta zuzeneko komunikazioa eta komunikazio horizontal horretan gure hasierako definizioan unibertsitate herritarraz hitz egiten zen, eta orduan nolabait erronka hori da, ez? Nola lortu izatea online, euskeraz, herritarra eta bi aldeetako komunikazioa eta kalitatezko irakaskuntza, ezta? Ez izan ere arlo horretan, ez, euskara eta digitalizazioa edo bintzat teknologi berrien panorama horretaz ez irakurketa egiten duzu, ez? Aukerak badira moldatzeko eta aurrera ganoraz egiteko? Bai, ari gera horretan buru belarri. Baditu gure lantaldeak teknologia arloan, esaten nuen bezala pedagogia arloan, eta ari gera, beraz, ari bagera, posible da, ezta? Bai, ez da, eror besteak bestez, helburu orokorren hartan komunitatearen atxikimendua areagotzea, aipatu izan da maiz, ez, hori ere bada helburua, eta baita ere referentzialtasuna, ez, handitzen jarraitza egin batean, ez, bi arlo hauekin une honetan nola aurkitzen zarete? Bueno, esan dezun bezala hori da gure berebiziko garrantzia ematen diogun arlo bat, ezta? Azken finean, Euskal Herrian momentu honetan ditugu 7 unibertsitate, hainbat eta hainbat ikerlari euskaldun, Euskal Herritik kanpo ere unibertsitate ezberdinetan, eta gure helburua da euskal komunitate zientifiko hori nolabait trinkotu eta saretzea eta elkar ezagutzea, ezta? Eta hori lortzeko bidean, gehian emango nioke garrantzi berezia ikergazte gure ekimenari egiten dugu kongresu bat 2 urtean behin ikerlari gazteekin, aurten egingo dugu Donostin maiatzan, eta besteak beste hori bada tresna bat, etengabe saiatzeko trinkotzen eta saretzen barreiatuta dagoen euskal komunitate zientifikoa, eta hori gutxi balitz, euskal komunitate zientifikoa zientzia arlo guztietan. Eta hor, unibertsitateak aipatu dituzula, ez, zernolako harremanak, aipatu zu lehenxago ez da pur bat, baina zernolako harremanak dituztu Euskal Herriko unibertsitateekin eta zen proiektu agian esku artean? Bai, guk eskua zabali ditugu eta guk eskaintzen duguna epe motzean da, etengabe saiatzea uztartzen euskera eta unibertsitatea. Orduan, harremanak oroar onak edo oso onak dira, eta adibide konkretu bat jarri dezakegu, bantxa aipatzen un ikergazte hori, ezta? Ikergazte kongresuan, elkartzen ditu hainbat eta hainbat ikerlari gazte, momentu honetan Donostiko maiatzako kongresurako baditugu 170 inguru ekarpen, eta beste unibertsitateekin elkarlana, ikergazten
Itergazte antolatzen du UEUk, eta hor laguntzaile bezala ditugu UPVHU, Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Nafarroko Unibertsitate Pribatua. Beraz, hor adibide hon bat gure elkarlanaren inguruan. Bai, ez da, eta gainera, Euskal Unibertsitatearen aldeko aldarriari helduta, osasuntsu dago mugimendua bera edo erresistentziak ere aurkitzen dira, ez dakit agian ere suertatu daitezke erresistentziak zuek duzuen filosofiari helduta beste unibertsitateekin harremanak baino agian proiektuak garatzerako orduan. Guk egiten duguna da, ze momentuan dago, guk mai gainean jartzen dugu gure eskaintza, ezta? Eta unibertsitate berri bat sortze aldera, une honetan aurrez aurrekoari bizkarreman gabe, baina zentratzen ari gara online horretan, ezta? Hau da, unibertsitate berri bat sortzeko eta gauza egingarri bat irudikatze aldera, gure referentzia nagusia Kataluniako UOK da. Universitat Oberta de Katalunia, online funtzionatzen duena, akademikoki oso ondo doana, eta hori da nolait gure referentzia. Ez da, orduan, guk hori jartzen dugu mai gainean, diodan bezala, online sortzeko moduan, eta gure egin beharra da, saiatu proiektu erakargarri bat sortzen, eta esaten zenidana, une honetan Euskal Unibertsitatean aldarriak ze temperaturan dagon. Argi dago, agendan ez dagoela lehentasunen artean, baina, gure lana da hori jartzea mai gainean, eta batez ere, proiektu sendo eta erakargarri bat egitea. Lehenik eta behin, oinarritik hasita, ez da, orain jakina da, baina seguru aski, jende Euskal Herritar guztiak oraindik ez dira jabetu, euskeraz unibertsitateak hitz egin dezakela lasai asko beste hizkuntza guztietan bezala. Hori duela 50 urte etzan, ez da errealitate bat, orain bada, frogatu dugu posible dela, orduan tokatzen zaiguna da bide hori garatzea, ez da? Bai, ez izan ere, une honetan apurat eskuntza eta eskuntza orokorran hartuta, eta euskara ez, berez, momentu, konbultxo batean edo esan genezake badagoela, Ipar Euskal Herrian ikusten dugu, zein den egoera, eta bertan ego Euskal Herrian ere ez, justu aste honetan mobilizazioak daude deituta, unibertsitatean bertan, euskaraz egin alizateko, ez, irakasgaiak, eta, guztia abarkatu dezan euskarak eta euskaraz, ez, horren inguruan zer duzue esateko, egoera bizitzen ari garen guzti hontaz? Zer esateko? Esateko mingarria dela. Egia esan batzutan badirudi Euskaldunak gure herrian gerala beste leku batzutan indioak reserva indigenetan direnak, ez? Horre gauza exotiko bat, zaindu beharra dagoela, oso gauza berezia delako, baina zaindu behar dela eta ez hainbeste elikatu, ez? Orduan, gaur egun Euskaraz Unibertsitatean ezin aritzea normaltasunez mingarria da eta besteak beste gure lana da hori buelta ematen saiatzea noski. Ez, gainera, esan duzu lehen xau ere nola Ipar Euskal Herritik sortzen den euren egitasmo abera, esango zenuke behar dugula zentzu horretan agian artikulatzea, norabide berdinean naziotasunetik ere, norabide bakarran guztia jartzea. Hori falta da agian. Bai, zalantzari gabe. Hori falta da eta hori pentsatzen dugu UEUk egin beharko lukeela, noski euskalgintzako beste eragileekin batera, eta horrekin erabat ados, Euskara eta Unibertsitatea bereziki ahul daude Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan, eta guk hori oso presentea daukagu eta gure egitasmoan daukagu indartzea gure presentzia eta indartzea gure eragiletza hori Euskara eta Unibertsitateak hobeto konektatzeko bereziki Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan, baina Euskal Autonomia Erkidegoan ere badago zer egin. Ez eta asmo hau gizarteratzerako orduan, herritarrak halako asmo bat indarrez babesteko ikusten dituzu halako nahiarekin? Batzuk bai, argi dago, gure inguruan mugitzen da 20.000 inguruko komunitate bat gutxi gora bera, esaten nuen bezala, euskeraren ezagutza eta erabilerak ere bai erakusten digu zer nolako sensibilitatea da gure euskal gizartean, ez da, ezin da eman erantzun borobil bat, euskal gizartean badago jende euskalduna, euskalzalea, jendea ez dana ez euskalduna eta ez euskalzalea, baina horren alde gaudenon artean, gure lana da, esaten nuen bezala, saretzea, trinkotzea
eta aurrera egitea, eta noski proiektu erakargarri bat jarrita mahai gainean, orain arte euskara eta unibertsitatera hurbildu ez direnak hurbilaraztea. Eta bide horretan esaterako zein izan ahalko litzateke lehenbiziko pausua? Bueno, guk eguneroko lanarekin nolabait erakustea Euskal Unibertsitatearen bideragarritasuna eta ez gu bakarrik baizik eta aliantzak bilatuta Euskalgintzako eta Unibertsitateko hainbat eragileekin egin behar duguna, gure erronka nagusia da, atondu eta egituratu Euskal Unibertsitate proiektu erakargarri bat, eta egingarri bat. Hor erdigunean, besteak beste bada ikerketa bera, zentzu horretan zer aurrera pauso edo zer egin daiteke Euskal ikerkuntza bera auspotu edo indartzeko? Bai, ikerkuntza zalantzari gabe da unibertsitate guztien zeregin nagusia edo nagusienetarikoa. Azkenan ikerketa definitu daiteke ezagutzaren mugak zabaltzea bezala, ezagutza zabaltzea, ezagutza sortzea. Guk hori oso presentea daukagu, eta gure kasuan nahi diogu ikerketaren, unibertsitate guztiek heltzen dioten ikerketaren erronkari heldu gure ikuspegitik, esan nahi dut, UBU herrigintzatik sortutako proiektu bada, orduan ikerketaren inguruan 2022an eduki dugu albiste bat oso ona eta izan da Jaurlaritzak aitortu gaituela ikerketako agente ofizial bezala, beste Euskal Autonomia Erkidegoko ikerketa sareko agente bezala, oso notizia ona izan da, horreko ospoa eman digu, eta zentzu horretan ari gera orain osatzen UBU barruan ikerketa batzorde bat, erronka polita eta potoloa ere, eta nahi deguna da, ikerketa planteatzen dugunean zer ikertu, hainbat jakintza arlo ditugu, gure indarrak deno ikertzen zigun bezala mugatuak dira, eta orduan ikerketa lerroak lehen etxi behar dira batzuk, Zentzu horretan, horretan ari gera, baina gure izaera ikusita, nahiko genuke bereziki herrigintzarentzat eta lehen aipatzen zenuen nazio kohesioarentzat estrategikoak izan daitezkeen ikerketa lerroak diseinatu eta garatu, hori da gure asmoa. Eta erakunde publikoek edo eta politikoek nolabait esatarren zer nolako jarrera dute halakoen aurrean edo, zuena bezalako egitasmoak aurrera ataratzen eta jarraitzeko bide horretan nolako apoioa edo suposatzen du? Bira, esango nuke alderdi politiko desberdinekin daukagu harremana eta esango nuke entzuten dutela arretaz eta jarrera irekia ikusten dugu. Orduan, aurrera egiteko harria edo pilota gure teilatuan dago eta hori esango nizuke, entzuten dute eta hainbat ekimen egiteko bai epe motzera eta bai epe luzera ezinbestekoak ditugu aliantzak, indarguneak eta adostasun politikoak. Epe motzera diodanean, lehen aipatzen izun gure goi institutua indartzeko, besteak beste finantziazio behar da, finantziazio publikoa, eta nola ez epe luzera Euskal Unibertsitate berri bat sortzeko, batez ere online izango litzatekena, lehen aipatzen nun Kataluniako bokaen antzera, hori, unibertsitate berri bat lortzeko ezinbestekoa da legez adostea. Beraz, horrek eramaten gaitu bete-betean alderdi politiko desberdien arteko adostasunera. Orduan, guk egin behar duguna da proiektu egingarri eta erakargarri bat jarri mahai gainean eta gero saiatu aliantzak lortzen edo josten, ezta? Ez izan ere horretan esaterako inguratzen gaituzten gobernu guztien implikazioa beharrezkoa izango da. Bai. Eta horrekin lotuta aipatu dituzu, gobernuekin, alderdi politikoekin batera ez aipatutako hainbat proiektu, eta horietaz aparte baituzue beste proiektu batzuk, beste egitasmo batzuk esku artean? Gutxi gora bera aipatu dizkizudanak, orain epe motzera datozkidanak eta estira makalak lehen aipatzen izuna, gure goi institutuan sortzea online sistema pedagogiko propio bat, etengabeko ezagutzaren transferentzian laborategia, ikerketa lerrotzea, nolabait aipatzen dizkizunak ditugu momentu honetan hor gure mahai gainean. Eta gainera, bizi dugun testu inguruan kokatuta, krisialdi anitzkoitzaren garaia, pandemiatik ere bagatoz zerlako garrantzia du, aipatzen zabiltzan guztiak edo bentsat UBUren proiektuak berak gaur egun nola kokatu eta zergaitik?
Bai, edozin lekutik helduta ere, unibertsitateak oroar eta zientziak bere biziko garrantzia dauka, ezta? Aipatzen zenuen pandemiak argi erakutsi du, ezta? Azkenean pandemiatik zientziak atera gaitu eta hainbatek buru belarri egindako lana, ezta? Eta orduan hori ustete jakina dela eta gure elementu gehigarria izango litzateke oso ondo zientzia, oso ondo unibertsitatea, baina Euskal Herrian gaude guzti hori aldala euskeraz. Gu noski unibertsitariak gera, hainbat hizkuntzetan aritzen gera eta ikertzen dugu, gu noski gaude irekita hizkuntza guztietara. Dana da berazgarri eta jakintzak esan genezak ez daukala hizkuntzarik, baina egun nahi dugu unibertsitateko lana egin nolabait euskeratik irekita, baina gure erroak ondo sustraituta, ezta? Bai, ez da, horretan resistentziak agertzen direnean, zeren eta jogu hemen inoiz solasalidan eta aritu izan gara, eta aipatu izan nola Euskal Herriko Unibertsitatean esaterako, ez batzuetan premiatua ere izaten den, esaterako ingelesez entregatutako gradu ameirako lan bat, ez? Eta horrek zer nolako lekuan alako politikek edo alako erabakiak dira azken finean, ez? Zer nolako tokian usten du Euskara bera eta disiplina horretan? Bai, esaten dezuna alaxe da, eta hori konstatatu dezakegu, ezta? Euskerak, eta honek bete-betean eragiten dio euri, euskerak momentu honetan unibertsitatean daukan presentzia kuantitatiboa esango nuke batez ere EH1, ezta? EH1 graduan oso edatua dago euskera zorionez, masterretan askoz gutxiago, baina aipatzen zenuenaren inguruan, nabaritzen da gehien bat ikerketaren ebaluazioan, ezta? Ikerketan esan nahi dut ekoizpena egiterakoan artikuluak, liburuak, euskeraz egindakoak oso gutxietxiak daude. Ebaluazio agentzien bitartez. Obra badaukagu lan bat, esango izut oso errex ulertzeko moduan. Azken finean, unibertsitatean ari garen euskaldunak, eta hori oso ondo dakite, unibertsitatean ari diren euskaldunak, karrera akademikoa egiteko eta bere ikerketa aintzat hartzeko, egin behar dutena da, lehenbizi, betegizun horiek euskeraz izan gabe beste hizkuntzetan argitaratuz artikuloak, dela frantsesez, inglesez, ala gazteleraz, eta behin beteta zaku ofizial hori, ekin euskerazko produkzioari. Ze bakarrik euskeraz aritzekotan, oso ondo, baina horrek eragiten du gaur egun, karrera akademikoan aurrera ez egitea. Ez da, hor ere agertzen da beste esparru bat badela, Ipar Euskal Herritik hegoaldera iristen diren ikasleen egoera, ez da, hizkuntzari lotuta, eta hor askotan zailtasunak nabarmentzen dituzte. Bai, horazken finean, zuzenbideak ez digu laguntzen, ondo dakigun bezala, hegoaldera bidasoa zeharkatzen duten iparraldeak atzerritar bezala tratatuak dira formalki, eta, zorionez, muga hori gaindituz, literalki, gero eta gehiago dira euskeraz ikastera datoztenak hegoaldera, ezta? Horrek badauka irakurketa ona, irakurketa txarra ere egin dezakegu, negatiboa, Ipar Euskal Herrian euskeraz ikastea base zaila den, ezta? Bai, ez gainera horri aurre egin aipatzen zenuen online unibertsitate horren proiektua bera egia da, ez? Auspotzen duela beste marko batetik eta fisikotik harago ikasle guzti hauek lotzea eta gainera bada falta zaigun zerbait ez da zeren eta Euskal Herriko unibertsitate bintzat publikotik online eskaerari dagokionez hor gutxunean nabarmena da eta horri helduko zenioten. Bai, hori da, unibertsitate guztiak eta eragile guztiak, ziur Hamaika telebista ere bai, ez da, daukate buruan jarri eta besteak beste digitalizazioan, eta orduan guk nahi diogu buru belarri heldu horri euskeraz, ez da, eta horretan ari gera, eta aipatzen zenuen bezala, horrek badauka bentaja handi bat, eta da, horrek errazten dula asko saretzea Euskal Komunitate Zientifikoa osoa, Euskal Herrian aritu edo munduko edozein txokotan arituta ere, ezta? Dena den, baita ere argi daukagu, UEUren pentsatzen dugu indargune badela baita ere, saretzea sari garenean ez da bakarrik ziberespazioa, saretzea baita ere jendean elkar ezagutza eta elementu emozional hori, ezta? Orduan, behin eskatzen hasita eta ambizioz eutxita, nahi diegu bi alderdiekin, ez da, online, noski, baina
alde batera utzi gabe eta alaxe egiten dugu urtean zehar egiten ditugun aurrez aurreko ikastaroak, ezta? Batez ere udan, horregatik gure izenare udako euskal unibertsitatea barkatu, baina baita ere urte osoan zehar egiten ditugu aurrez aurreko jardunaldiak, eta uste dugu oso garrantzitsua dela hori, eta hau lotuko nuke lehen aipatzen zenidan 50. urteurrenarekin horrek erakutsi digu are gehiago, pandemiatik irten da, ze garrantzitsua den aurrez aurrekoa, ezta? Esaten diat hemen utzi behar dugula elkarrizketa Aidor, mila esker gurean izatearren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Zirni zinitin, mitili?